Euskal Herri osoa ordezkatzen dutenak. Eta gehienak bertso jarriak izanik, konturatuko zarie batzuk bat batean sortuak eta kantatuak izan direla. Nola kantatu du bertsolaritzak 20. mendeko gure herriaren ibilera politikoa, soziala, kulturala? Baldarrien edo oihuen eragile maizkoenak badakigu oinazea eta nahigabea izaten direla, baina, halan be, gozau geixue bertsolaritzak 20. mendearen radiografia eginez, bertso bidez emango deutzagun errepaso hau, errepaso dotore hau, beste bertsolari batzuen burutik guk ahotsa jarrita egiten duguna, gozau egizue bakitxienez guk gozetan dugun erdi. Ze, guk gozetan dugun osoa gozetan badozue, hori gehiegi izango litzake. Zenbat eta gehiago kantatu hau egiten dugunean, gehiago gozatzen dugu. Orduan, hori esan genke harro, ze ez da geuk sortutakoa, beste batzuek egindakoa emoten dugu, eta benetan, hau kantatzen den zuten, gozau egiten dugu, hoxe opa deutsuegu zueri. Gernika izenak munduari Picassoren zezena bururatzen dio. Guri euskaldun hori ordea Gernika bera gogorarazten digu. Basarri bertsolari gazteak 1937an Frantziako Landetan pinu lanean ari zela, 14ko bertso sortan honela kantatu ziguna. Gernika. Baina ez 14ak, selekzio txiki bat baino. Apirileko hilarekin zan 26garrenean, hain justu ere feri eguna, astelen arratsaldean, kale basarri milaka anai, gizatasun ederrean, plaza inguruan aurkitzen ziran, lehengo ohitura zaharrean. Kanpandorreko kanpaiak hasi ziran dinbili danbala, goiko piztien motor burrunda entzuna zan berehala. Emakume eta ume gaixoak kurrizka zeriotela, heriotzari ihesi nahirik nora jo ez zekitela. Puska dituzte gure herri polit, apain eta maitekorrak. Puska dituzten baserri xuri, gure kabi on samurrak, ta zirtzilduri kaletan utzi, oi euskaldunen hezurrak. Alemanitik gutxikitzera, etorritako maltzurrak. Ikusi zuten neurri gabeko pekatua zeukatela, ikusi zuten hainbat kristauon odolustu zituztela. Ikusi zuten mundua kontra jeikiko zitzaietela, eta orduan zabaldu zuten gorriek erre zutela. Urtebete lehenago, Txirrita zaharrak gerrari usaina hartu eutzan nonbait. Txapelketako lan batean, 1935garreneko txapelketan, gaitza eta hain zuzen gerra berba entzunik, hiru bertsotatik bi hauek kantatu zituenean. Zenbat errezo egin izan den ere denboran elizan, ta pozik nago ikusirik hanpakian nola gabiltzan. Ni naizen bezain kobarderikan, Inor ezin leike izan, semerik gerra ez joateatik mutil zar gelditu nitzan. Okasioa hara jendiak nola gerta litekian, hobea dugu gerratan baino bizi umore onian. Zenbait bezala ez naiz izaten, fondetan eta kafian, gerran gosiak baino nahi det, nahikoa jan ez pakian. Eta gerra aurrea, tartean errepublika zela, beroa eta istilutsua izan zen. Mendearen hasieran leherturik, itsasorantz zetorren abertzaletasuna bera ere etengabeko kanpaina beroan zebilen. Eta Kepa Enbeitak Oñatiko mitin batean honela kantatu zuen. Viva Espainia dirarka dagoz, neu bere biba dirautzat, gorrotorikan ez dagolako nigandik Espainiarentzat. Katolikuok jakin dagigun zer dinon goiko juezak, besten gauzari bakian itxi, zaindu beria bakotxak. Haugatik biba dinot barriz be, izan behi Espainiarentzat, baita bedinot gora Euskadi, geuria da ta geuretzat. Kanpainiako bertsoa. Bandoen legea indartsu errotu zen Euskal Herrian. Karlistak eta liberalak, errepublikarrak eta monarkikoak, zuriak eta beltzak, gorriak eta urdinak. Eta 19. mendetik zetozen antagonismoak 20. mendean, sutsu jarraitu eben. Eta hona iparraldeko Piarres Uxalegi izeneko bat, zelan burlatzen dan errepublikaz. Eta hemen zueri kolaborazioa eskatuko duzugu, laster ikusiko duzu modu bezala. Errepublika zer den ez dakienari, hona nik hots egia orok nagusi nahi, ai, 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 mutila, orok nagusi nahi. Liberte, egalite eta fraternite. Hiru gezur horiek egiak balire, ai, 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 mutila, egiak balire. Lehengo denboretan errege bat jo zen, orain oro errege hori duk hain zuzen. Ai, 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 mutila, hori duk hain zuzen. Ni ere errege nauk, baina ez aisian. Bertzea gainean ta ni beti azpian. Ai, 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 mutila, ni beti azpian. Kadet Astaputz oihuz ari zuan behin, errepublika gaitik egin oro berdin. Ai, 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 mutila, egin oro berdin. Ihardetsi zitzaion errepublika.